Zamocha.info. Zorionak Iruñerria. Gaur argi ikusi da apustu etxekiko aurkakotasuna handituz doala. Gutxi batzuek kontzentrazioekin hasi ginen. Gaur-gaurko Iruñerria maila koordinatzen gara eta 100 pertsona atera gara kalera. Zorionak. Negozio hauek geroz eta gehiago zabaltzen ari dira gure espazioetan. Gure auzo eta herrietan sartu dira, instituto, liburutegi eta parkeen parean zabaltzen ari dira. Egunak pasa ahala, apustuengatik kalteturiko familiak ugarituz doa. Beraien irabazia gure miseria. Bankak beti irabazten du, guk berriz galdu. Modu bakarra dago irabazia izateko, antolatzea. Gure bizi baldintzak hobetzearen alde borrokatzeko antolatzea, kalte besterik egiten ez digun negozio hauek izteko antolatzea. Gaur mezu argi bat helarazi nahi dugu. Gaur da borrokaren hasiera, auzoz auzo eta herriz herri antolatzen jarraituko dugu. Borrokan jarraituko dugu negozio hauek desagertu arte. Apustu etxerik ez, borrokaz irabaziko dugu.